Kulinari Centerretik abiatuko gara gaur. Gastronomia birsortzaileari buruzko jardunaldia laburbilduko dizuegu. Arabako Foru Aldundiak Luis Mari Bengoari egindako omenaldia ikusiko dugu albistegian. Luis Marik sustraia saioa aurkeztu zuen urte luzez. Bestalde, Arkautiko arraza autoktonoen enkantea ere ikusiko dugu. Jarraian, Antzuolara joko dugu, Oian Gaztearekin egoteko. Arantzazuko Artzain Eskolako azken ikasturtean graduatu zen. Paturpat kooperatiban amaituko dugu, udapatik sortua eta eraldaketa lagun beste dimentsio bat eman dio Arabako patatari. Maiatzaren 5ean, Basque Culinary Centerrek jardunaldi interesgarri eta garrantzitsu bat antolatu zuen gastronomia birsortzaileari buruz. Topaketa hasteko, gastronomia birsortzaile kontzeptuaren adibide diren pertsonen hitzaldiak eta erakusketak izan ziren. Basque Culinary Centerrek kontzeptu gastronomiko berrien alde egiten du eta gakoetako bat jasangarritasuna da. Nekazaritza ekologikoa gainditzen dugun eta beste praktika biodinamiko edo birsortzaileak egiten baditugu, horrek lur biziak, mikrobiota, ekosistemai buruz hitz egiten dugu, baita ere aldaketa klimatikoari hobeto erantzungo dioten ekosistema eta lurrei buruz, eta aldi berean horrela ekoiztuta nolako jakiak, nolako elikagaiak ekoizten diran, goxoagoak, tekstura hobea daukatenak, aroma hobea daukatenak, eta azkenean, hauan, beste energia bat eta beste kalidade bat, ez? Txostengileak goi mailakoak ziren eta lurrarekiko konpromisoa simbolizatzen zuten. Bertaratuentzat, ardo dastaketa bat antolatu zuten Arabako Bilar upategiaren ardoekin. Jakoba Errekondo, nekazaria eta esango nuke oso ezaguna den dibulgatzaile Euskal Herri mailan, berak esango nuke aintzinako praktikak bizirik mantentzen dituen persona bat da eta jende asko entzuten dio eta jarraitzen du. Gero Benta Emon Kalbillo izeneko jatetxe bat, Errioxako, Daroka de Errioxako 27 biztanle dituen herri txiki bateko jatetxe bat, eta esango nuke gastronomia birsortzailean oso proiektu radikala, baratz biodinamikoa, orain ere granja bat, baserri bat, bi izarreko jatetxea da, orduan nik uste goi mailako proiektu bat, gero Madridetik Pabu izeneko jatetxe bat, Koko Montes sukaldaria, Madrid bezalako hiri erraldoi batean, barazkietan oinarrituriko jatetxe bat, baita ere gure baratzari buruz hitz egin behar dugu, ez? Inigo eta Carlos dira baratz hori garatzen dutenak, eta ja 5 urte betetzen ditugu gure baratzarekin, eta guretzat oso importantea izan da nola baratz hori txertatu gure hezkuntza ereduan, da ikasle guztiak izan dizatzen baratzeko praktikak, eta bukatuko dugu David San Pedro, esango nuke ardogintza biodinamikoan, Euskal Herri mailan erreferentea den Bilar upategitik dator, eta 5 ikuspegi oso aberasgarriak eta oso interesgarriak. Basque Culinary Centerreko ikaslei eta gastronomiarekin zerikusia duten pertsonei zuzenduta egon zen jardunaldia. Erantzukizun bat daukagu nola gure ikasleengan txertatu ideia hauek, balore hauek, jakintza hauek, azkenean kontutan eduki behar da, orain ikasten ari direla, eta beraien frutu profesionalak, hemendik urte batzuk barru emango dituztela, ondorioz ikasleen hezkuntza da lehenengo helburua, eta bigarren ere jardunaldia iriki dugu inguruko sukaldari eta profesionalei, eta hemen daude, eta hori ere importantea da, ez, nola sukaldari eta profesional hauek jaso ditzatela ideia eta balore hauek eta garatu ditzatela beraien proiektuak. Lurrarekiko errespetu eta konpromiso kontzeptuaren inguruan, ikasleak sentsibilizatzea oso garrantzitsua dela esan zuen Benta Monkalbillo jatetxeko Carlosek.
través de un restaurante. Jatetxeak baratzea du, eta etxalde bat gehitu berri diogu. Horrela, produktu guztien ziklo osoa egiten dugu. Hazia kontrolatzen dugu, zorua kontrolatzen dugu, lursaila kontrolatzen dugu, hondakin organikoak jaten dituzten animaliak ere kontrolatzen ditugu. Haien gorotzekin simaurra egin eta lurra ongarritzeko. Guztiok praktikatu dezakegu ekonomia zirkularra gure jatetxean. Kultura gastronomikoaren oinarria hori baita, produktuaren jatorria, transgenikorik eza, eta ongarririk eta pestizidarik ez erabiltzea. Herbicidas, producto de síntesis. Eguna bazkari batekin amaitu zen, gastronomia graduko ikasleek zenterreko sukaldean prestatua. Menua, jakina, gastronomia birsortzailean oinarritu zen, eta horretarako Basque Culinary Centerren baratzeko barazkiak erabili zituzten. Bastante parecido al menú que... Zerbitzatu ohi dugun menuaren antzekoa da. Baratzeak garrantzi handia baitu irakasgai honetan. Egia esan, kartan baditugu baratzeko platerak. Jardunaldian ikusi duguna dagokion testuinguruan jartzeko, ohiko menu bat aterako diegu bertaratuei, baina plus txiki batekin. Gure baratzeko produktuak. Hitzaldien ostean, bertaratuak Basque Culinary Centerren baratzea ikustera joan ziren, eraikinetik kilometro eskas batera. Ondo zainduta eta txukun ordenatuta dago, eta denetariko produktuak ditu. Ignacio arduratzen da baratzea zaintzeaz, eta estalpe batean baratzea aurkeztu zuen. Bitartean, zenterreko ikasleek dasta txiki bat antolatu zuten bertako produktuekin. Haien prestakuntzan, baratzera ohitzea garrantzi handikoa da. Formatuko dian ikasleak gastronomia ikasketetan garrantzitsua edo oso berebizikoa iruditzen zaigulako ezagutzea jasotzen dituzten edo prestatu behar dituzten produktu horiek non duten jatorria. Modelo bakoitzak baditu bere inpaktu negatibo edo positiboak herrialde o lurralde horretako alderdi ekologikoan, alderdi ekonomikoan, alderdi sozialean, nekazaritzaren produktuen jasotzen duten heinean erabaki dezakete zer nolako edo zer nola produzitutako produktuak jaso nahi dituzten, eta horrekin erresponsabilitate ardura bat hartzen dute. Basque Culinary Centerrek gastronomia birsortzaileari buruz antolatu zuen jardunaldian, era guztietako ekitaldiak eta hitzaldiak egin ziren. Ikasle eta sukaldari askok hartu zuten parte, eta erabateko arrakasta izan zuen. Luis Mari Bengoak 24 urtez sustraia saioaren aurkezleak merezitako omenaldia jaso zuen maiatzaren 9an Agurainen, Arabako Foru Aldundiaren eskutik. Luis Marik bizitza osoa eman du erroak eta tradizioak bizirik iraunarazten, eta landa eremuari eta bereziki Arabakoari ahotsa jartzen. Landa munduarekin, euskal kulturarekin eta lurraldeko iturekin lotura estua duen funtsezko pertsona baten ibilbidea eskertu nahi izan du foru erakundeak. Ramiro González ahaldun nagusia buru zela. Igual lar merezimendu izango zen, jak eta orain arte egin duzen gauzak oso pozik egin duguz, sustraia 24 urtean egin nuen, ni bintzat, zuek gehiago, pozik egin duzen, elkarrekin lanen, gauzak ondoinez, lagunek bidean ezagutu eta eukiz, eta horrela beste bideazutan ere bai. Oso pozgarria izan da guretzako, eta bide hortan segitu beti, nekazari baserri mundua, beti egon da, beti egongo da, eta nola beti egongo den, gure laguntasuna behar du eta gure indarra behar du, geurea delako alde bat eta derrigorrezkoa delako bestetik. Sustraia saioan Luis Mari zoriondu nahi dugu.
Haze sortea gurea, berarekin hainbeste denbora partekatzeko sortea izan duguta. Bestalde, aurreko asteburuan, bertoko arrazetako abere hautatuen enkantea egin zuten Arkautin. Euskal Abereak elkarteak antolatuta, Euskal Herriko mendiko zaldiak, ardilatxak eta piriniar ganadua izan ziren enkantean. Osasun arrazoiengatik, terreina eta piriniar arrazako ganadua online atera zuten enkantera. Euskadiko arraza autoktonoen topagunea da, eta arraza bakoitzaren onena erakusten du. Testatze zentroek hartzen dute parte, baita hainbat elkarteko bazkideek ere. Bertoko arrazak dira, ardilatxa, Euskal Herriko mendiko zaldia, terreina, denek dauzkate karta genealogikoa eta arraza agiria. Euskal Herriko abere arrazak zabaltzeko, onen eta nonenak ekartzen saiatzen gara. Enkante honek beste neurri eta ekimen batzuekin batera, Euskadiko abere ondare aberatsa berreskuratzen eta sustatzen laguntzen du. Oian, Arantzazuko Artzain Eskolan azken ikasturtearen amaieran bere makila eta diploma jaso zituen gazteetako bat da. Ikasketak eginda, etxean hartu gaitu bere aita Jose Ramon, Eskerro Izengoitiz, eta bere ama Josebe Aldamenean dituela. Pikuñi eta baserria Antzuolako Irimagoena auzoan dago. Ardilatxak zaindu eta hainbat gazta mota egiten dituzte. Jesteko garaian ohitura den bezala, goizeko lehen zeregina hartaldea biltzea eta ukuilura eramatea da. Baserritik gertu dagoen larre batetik ekartzen ditu ardiak Oianek. Egurrezko ukuilua ikusgarria da eta inguruko ikuspegiak zoragarriak. Ardixak gaua euraldi honain ezkeo zelaian pasatzea orduan ardixak hartzen ditu zelaitik eta ardi gestia, gauza. Bigarren gauza, handauku aurreako arkumak, aurreako utzitakoak gaua aparte pasatzen da dela. Orduan horri pentsu pixkat eman, da gero beste ardi batzu esku arkumekin, da horiek berai igual ondarra batu eta pentsu eman. Ardiak koloreekin markaturik daude, Oianek azaldu digu kolore bakoitzaren esan nahia. Urdinez daenak dia arkumiaiak endut aukenak eta dia gesteko ardik. Eta daenak morez dia aurreako arkumen amak eta aurreako arkumak joten dia gau ez aparte eta egunez mendira joten dia amekin. Orduan gaueko esnia jetzi itxegu eta gero egunian ziar batzen da esnia ez du dana geste, arkumiak behiraten dau. Otsailetik San Fermin bitartean, ardiak egunean bitan jesten dituzte. Jesteguneak 6 dira guztira eta 12 ardiko loteetan sartzen dira. Egunean 2 aldiz jesten du eta otsaila erdialdea bastinga jesten eta ardik antzutzen ditu San Ferminetan, uztaila hor. Inguru hortan. 12 ardi sartzen dira eta da 6 punto. Eta orduan jartzen du 6 eta hori ejetzitakoan beste 6. Oianek Artzain Eskolan izan duen esperientzia oso positiboa izan da, bai arlo teorikoan, bai arlo praktikoan. Etxe diferentetan egon naiz, eta bat izen da oran, hartzai batzukin hemen Zumarran, gero beste bat izen da Agerren, Urretxun, behizai batzukin, gero bebai egon naize Aretxabaletan, Inakekin, Ametza baserrixan, eta etxian bebai, nire etxian, da gero bebai Aitor Urienekin han ben, Abadiñon. Eta aprobetxatot eskerrak emateko jende horre da nahi, aukera emateatik, eren etxian praktikak itxeko eta eren etxia erakusteko.
Oian bokaziozko artzaina da eta artzain eskolako prestakuntza eta etxean ikasitakoa uztartzen ditu eguneroko lan jardueran. Nik gixema eta porto oztana, nik ustot teorikamente gauzak argi lahatzia. Gauza etxean ikustia eta gero hortik eta batek esatea gauzak papelian da idatzitza ondo, nik ustot horrek asko itxarena. Gaixotasunen inguruan, alimentazioan inguruan. Bai, praktikak itxea etxe diferentetan, hori ne ustez importantia, jende diferentia ezagutzeko eta itxeko modu diferentiak ezagutzeko. Jesten amaiturik, gure artzain gazteak, 19 urte besterik ez du, jaten ematen die arkumeei. Ardi berezienekin, artaldea genetikoki hobetzen dute. Arren bidezko hobekuntza beste artzain batzuen nahariekin eta arkautiko animaliekin egiten dute. Hauei dira aurreako arkumak, azarkumak, eta pixkat hauek aukeratzeko behiratzen du errape forman, zematen ematen daren, ardi politxan eoz, eta ardixan behan forman behai, asko. Ekarri izaten du beste baserritar batzu irozte jau, hemen ingurukoak eta gero arkautetik behai, baten bat, eta saiatzen gap baserritarra irozte normalian. Arkumiak eruate itxu oinatiko mataeroa, eta gero hortik geixenak jasotzen ditu, gu jasotzen ditu, eta guk itxegu salmenta zuzena, dendetan edo jendiai edo taberna maten, eta gero beste batzuk restaurante matera edo. Josebek bere gaztei buruz eta bitartekaririk gabeko salmentei buruz hitz egin digu. Gure lanaren emaitzak bi dira nagusiki, alde batetik gure arkumeak, eta beste aldetik etxean gure ardien esnearekin egiten ditugun gaztak. Gazta urdina eta gero bi gazta prentxatu mota. Salmentari dagokionez, salmenta zuzena egiten dugu, guk ekologikoan egiten dugu lan, eta EH kolektiboko partaide garen einean, zuzeneko salmenta lehen ezten dugu, eta da egiten dugun bakarra, zuzenean gure inguruko herritarrei, izan denda txikietan edo baita kontsumitzaile kooperatiba txikietan ere. Josebe eta Eskerro pozik daude, semeari esker pikuinetak etorkizuna duelako. Lasitasun bat ematei, ez dakit ez, emateu lasaitasuna, jarraipen bat izango gula jakitiak. Baina guk uste, ez dakit, gure etxia, gure etxeko ikuspegitik, nik uste guk etxeko jarraipena espalitzere, aleginduko ginela eta espero topago genuela, besten bate jarraitzia, lanbide honekin eta bizibide honekin, ez? Pikuinetan, 25 urte daramatzate era ekologikoan lan egiten. Gure funtsesko lanetako bat pertsonak elikatzea delako, eta gure etxean ulertzen dugu pertsona orok duela eskubidea osasuntsu eta osasungarri jateko. Eta hori bermatzen du nekazaritza ekologikoak. Eta horretaz gain, EH kolektiboko partaide izateak, beste 4 ardatz esartzen dizkio gure lanari, ekologikoaz gain, baserrien autonomia, ekonomia sozial eta solidarioa, eta gertutasuna. Artzaintzak gizarte osoari dakarzkion onurak nabarmendu dizkigu Oianek. Nik uste dut hori ez dela baloratzen, baina pertsona bat ez hona etortzen nian, ikusten nian inguru hau garbi eta zainduta eta txukun, nik uste jendeak esatea dela, ostia, hemen bat ematzuk ari dira lanian. Eta gero beste gauza importante bat, jaten ematea, ez, azkenean gazta itxozu, eta gazta hori da jendia jateko, eta hori importantea da. Gazta izan, edo hortuko letxuak izan, edo araitxe izan, baina. Errapetik erdikenduta dauzkaten arkumeak bildu behar dira orain. Geroxiago, artalde osoa joango da mendira.
jungo dira mendira, hor goiko herrilur batzutara, pasauko gabe horreguna, eta atzalian ekarritakoan, ingu, amak gestera pasau eta arkumiak horra. Da hor, pentsu pixkat eman eta gaua pasauko gabe, arkumiak barruan eta amak zelaian. Oianek eta bestek sektorean lan egitea aukeratu dute, milaka urte dituen jarduera baten etorkizuna bermatzeko. Duela 10 urte, Paturpat kooperatiba jarri zen abian, Udapa kooperatibatik sortua. Udapa proiektu berezi bat da 1993 urtekoa eta patata ekoizteko eta merkaturatzeko prozesuak hobetu, berritu eta profesionalizatu nahi ditu. Euren langileekin eta nekazaritzako elikagaien sektorean erreferentzia diren zentro teknologikoen laguntzarekin lan handia egin ondoren Paturpat kontsumo joera berriei erantzuteko sortu zen. Paturpat jaio zen orain dela 10 urte, Udaparen eskutik, Udapa kooperatiba bada, eta Paturpat ere, kooperatiba bezala sortu zen. Orokorrean patataren kontsuma ez da jaitsi, baina joan da transformatutako produktuetara, ez? Adibidez, patata kongelatua, edo guk egiten dugun 5. gamakoa, edo 4. gamakoa. Tendentzia hau produktu guztietan dago, eta jendea nahi du convenience produktua, ez? Produktu ja prestatuta jateko. 10 urte geroago, Paturpatek 80 langile ditu, 30 milioi euro fakturatzen ditu, Udapak jasotzen dituen patata guztien 130 erabiltzen du, eta 20 milioi kilo patata baino gehiago merkaturatzen ditu. Ekoizten duen gehienak Arabako patata eusko labela darama. Paturpaten indarrak eta kemenak onura egiten die Arabako nekazariei. Paturpaten jaiotza oso garrantzitsua da nekazarientzat. Zergatik? Gure kooperatibak ematen dio kate osoan zehar hazia nekazariei, baina baita ere bere produktuaren azken pasua, sukaldatzeko edo prest usteko bezeroentzat ere parte hartzen du. Orduan, kate osoa betetzen du eta nekazarien etorkizuna bermatzen da. 2025 urtearen amaieran, ekoizpen lerro berri bat instalatu zuten, eta irteeran bitan zatitzen denez, lantegiaren ekoizte ahalmena bikoiztu eginda. 16 milioi euroko inbertsioa izan zen. Gaur ekoizpen lerroa geldi dago, makineria oso konplexua baita eta aldizkako azterketak behar dituelako. 2025an bukatu dugu inbertsio berriak eta, inbertsio hauetan 15 milioikoak izan dira eta automatizatu egin dugu prozesu guztia, ez? Bikoiztu egin dugu gure produkzio ahalmena eta gainera produktua baldintza hobeekin eta langileentzat ere ergonomikoki hobeto hiltzeko prozesu berri batekin sartu gara eta horrekin denborak, sukaldatzeko denborak jaitsi ditugu eta horren ondorioz produktua asko hobea dela. Ontziratze gelan 6 robot berri daude eta prozesu osoa mekanizaturik dago. Lurrinarekin zuritzen dugu patata eta zuritu ondoren pasatzen dugu selekzio batetik, optikaren bidez, teknologia horrekin bereizten dugu
patata dauzkaten akatz txikiak edo handiak dauzkaten patatak, mozten ditugu, egiten dugu lehenengo tratamendu termikoa, eta ontziratu ondoren egiten dugun manipulazioa da roboten bidez, dena automatizatuta dago, eta horren ondorioz produktua ez du sufritzen, produktua bukatzen da bere oinarrizko ezaugarriekin. Patur-pat produktuak gero eta gehiago esportatzen dira. Hori delata, askotan hartzen dute parte nazioarteko elikadura azoketan. Kanal guztietan gaude, bai hosteleritzan, bai catering munduan, bai hoteletan, eta haientzat gure produktua oso aproposa da. Guk ematen diegu produktu ja prestatuta, eta haiek bakarrik erabili behar dute. Eta gainera, gure produktu finala oso antzekoa da. Eta oso naturala, guk ez dugu erabiltzen aditiborik, eta produktuaren ezaugarriak oso naturalak dira, ez? Patur-patek muntatu zuen lehen lerroetako batean prozesua ikusten da. Patata jasotzen denetik produktuak ontziratzeraino merkatura atera baino lehen. Urratsak mekanizatuta daude erabat. Patatak jaso ondoren garbitu egiten dira. Zuritu ondoren, hainbat modutara ebakitzen dira etxean eta jatetxeetan erabiltzeko. Hautaketa eta lehen tratamendu termikoa amaiturik, pixatu eta ontziratu egiten dira. Biltegian, 2 graduko temperaturan, Koldok patur-pat produktu sorta aurkeztu digu. Gure gama asko handitu da, hasieratik, eta orain badaukagu ja 35 erreferentzia. Eta haien artean dauzkagu, patata osoa, azalarekin, azalari gabe, gero dauzkagu patata panaderako mota, berotzeko, bai labelean, eta baita ere, ensaladia prestatzeko korteak dauzkagu, gero brabak prestatzeko edo sukaldatzeko orokorrean, dauzkagu ere frijitzeko bastoiak, eta, gama guztietakoak. Patur-patek badu laborategi bat produktu berriak garatzeko. Gainera, egunero aztertzen dituzte ekoizpen guztiak. Hemen egiten ditugun analiziak oso sakonak dira, egunez egiten ditugu, eta bai frijitzeko almena, bai gatze edukian, bere kasutan, eta gero bere bizitza, produktuaren bizitza 60 egun dira, orduan tarte horretan jarraitu behar dugu produktua, ziurtatzeko gero kontsumitzaileen etxean ez dagoela problemarik. Patur-pat produktuak hainbat eratara ebakitzen dira, menu askotara ezin hobeto egokitu daitezen. Halaber, denbora eta ekoizpen gastuak aurrezten dira. Oso patata elikagarriak dira, kalitate sentsorial handia dute eta 2 hilabete arte kontserbatzen dira kalitaterik galdu gabe. Gainera, Eusko Labelaren bidez, Arabako nekazariei laguntzen dieten produktuak dira.